Kaixo, ni Irati Berlegi naiz, gorputz eta kirol ekitzen zikloko ikasle ohia. Eta, lehenik eta behin esan behar dut, zikloko urteak nire bizitzako garaiko berenak izan direla. Beraz, zer esan behar dut gradu bataz oso positiboki gogoratzen dudala. Eta orain, lanen eta ikasten ari naiz. Gradua bukatu nuenean, honi esker gimnasio batean lan egiten sartu nintzen, eta gimnasio askotatik pasa naiz, orain finko batean lanen ari naizen arte. Monitorea naiz, eta aktibitate desberdinak emate ditut gimnasio honetan. Eta, gradua bukatu nuenean ere bai ikasten sartu nintzen, Deustoko Unibertsitatean, eta, IBF edo orain KAFIT deitzen den gradua eta magisteritzako gradu bikoitza egiten ari naiz. Eta bukatzeko, esan beharra daukat, ni gradura sartu baino lehenago, unibertsitatera joan nahi nuela IBF ikastera, baina gurasoek esan zidaten lehenengo gradura sartzeko, gauza asko ikasiko nitulako lehenago. Eta eskerrak eman behar diet, graduak aportatu diana, bizitzan oso baliagarria izan zait. Eta, ziklo honetan ikasteaz aparte, ezin da konparatu beste ikasketekin, ze ematen dituzten baloreak, kristonak dira eta oso gertutasun handia daukate bertakoek jendearekin. Beraz, zer esan behar daukat? Norbait baldin badauka zalantzari izen ematea edo ez, animatzen zaituzte, denei ziklora sartzeko, izan emateko. Eta, gomendatzen dizuet eguneko egunean.